Hamaikakoaren funtzioa da nolabait Euskaraldiaren enbaxadore izatea, bai? 11 pertsona ezagun, adin desberdinetakoak, esparru desberdinetakoak, Euskararen erabileran nolabait erreferente izan daitezkenak, aukeratu, eta beraiei eskatzen zaiena da nolabait Euskaraldia zabaltzen laguntzeko, eta ariketak iraun bitartean ere, nolabait beraien portaerak aldatzeko. Uste dugu tresna baliagarria dela Euskaraldia girotzeko ere bai, eta horregaitik, adian, laugarren edizioa denez aurtengoa, zerk funtzionatu duen eta zerk ez ikasi dugu, eta aurten 11koen proposamena berriz luzatu, eta herriek oso ondo erantzun dute, eta herri gehienek aukera hau baliatu dute, beraien herrian ere nolabait identifikatzeko ariketa zabaltzen, eta ariketa gizarteratzen lagun diezaieken jendea nolabait identifikatu eta erakusteko.